Ni nire Agirrezabal naiz, 27 urte daukat eta Bergakoa naiz. Errekan itxendo lana finkapeneko unitate negozioan. Ikasi duten, Ineban Bilbon, Ingeniaritza Kimikoko gradua, eta EHUn, eta gero Arrasaten MUn master industriala. Material eta prozesutan espezializatuta, eta gero Errekan Ineban masterra mailerako lana, eta bertatik hemen nabile lanian, proiektu desberdinak burutzen. Errekan egiteko desberdinak eduki neike, momentuan arabera. Adibidez, gu proiektu gehitzen dugu lan, Ingeniaritzako departamentuan. Orduan, momentuan proiektu hortan burutzen ga egunerokotasunean, eta proiektu hori izan leike bezero bat irtenbide bat emateko, edo proiektu interno bat, o dena dalakoa. Hasiera batetik hasten ga bai arazoa identifikatzen, arazo hori behin identifikauta daukunean horre irtenbide bat ematen dugu, eta irtenbide horre hasten ga bai simulatzen, entzaiu bankuan frogak itxen, eta gero entzaiu bankua ja frogak daukunean errealitatera eramaten dugu. Realitate hortan guk lan asko itxen dugu makina eolikotan daren arazoei irtenbideak ematen, beraz eolikotan burutzen ditugu proiektu horrek, eta gero beste alde batetik bezero desberdinekin harremanak eukieran, edozein arazo daukena eta guregana jotzen debenean, irtenbidea ematen saiatzen da, eta proiektua bixen artean burutzen, eta irtenbide posible bat ematen. Errekako honena individualki esango neban dela ez dutela lan monotono bat itxen. Lan aldakorrak itxotela egunerokotasunean, orduan askoz ere hobeto eruaten dutela lana eta gustora. Baten bati zoz esatekotan esango notzen arkaitzi. Eskerrak eman biako zebala, egunero ni onduan egotiarren, ez, nik eman biako nebala eskerrak egunero agontatziarren, eta bakarnei bebai, nahiz eta egunero beran onduan ezeon, badakitelako egunero berangana joneikela.